Hau, Unai. Ongi etorri. Ongi etorri. Unai, galdera berarekin hasiko gara. Zer da zuretzat maskulinitatea? Vale, nik uste maskulinitatea bere baitan, izan ditzazke definizio asko, baina nik uste dela txikitatik, jaiotzen geranetik zehazki, esleitzen zaigun genero rol bat. Eta hemen, igual aipatuko nuke dela, osea, bi alde egongo lirela, osea, egongo zirela azpimarratzeko, markatu. Eta azteko egongo litzateke izango zena estetikoa edo fizikoa, nun nik identifikatuko nintuzke jazteko era, eta ba, beti entzun izan degunez, nola, mutiak urdina eta neskak arroxa, ez? Ba hori, eta gero baita ere sartuko zen hor gorputz normatiboak, edertasun kanonak suposatu ezakena. Eta beste alde batetik, bueno, evidentemente esan ez, baina maskulinitate horren ardatza nik identifikatuko nuke ere bai heteroseksualitate. Eta evidentemente heteronorma hortatik ateratzen zeran momentuan sortzen dezu gatazka sozial bat, disidentziat, nun bueno, gero sartuko gara gai hortan. Eta beste aldetik egongo litzateke identifikatzen detena bezala jarrera. Ziurrenik garrantzitsuena izango zena. Eta hemen jarreraren arloan igual garrantzitsua egita dikotomia hori jarrera korporala eta jarrera soziala, harremantzeko jarrera edo testuinguranen arabera izan ditzazkeun jarrera horiek, ez? Jarrera fisikoa edo izango zena nik uste dela bortiztasun horrekin hitz egitea, hankak guzti zabalik eukitzea, eta bueno, eta garro soluze bat. Eta beste jarrera batzuk izango ziren, ba, adibidez, ba, botere harremanak izan ditzazkegunak emakumeekiko edo neska gazteekiko, izan ditzazkegun beste gizonekiko talka hoiek ere reproduzitzen dute jarrera maskulino normatibo hori, gizontasun eredu hegemoniko hori. Haze erantzuna eman diozu, gure galdera labur bat, baina egia hori guztia aipatu beharra da. Hau eske uste maia zuten, jazten zen. Mamituta daukazu. Unai, zuk maskulinitate horretatik ateratzea, erabaki zenuen? Bai, guztiz, bai. Osa, iristen da momentu bat, nun, identifikatzen ezun, zu ez era la norma batek, inposatutako norma batek, norma horrekin, bat, ez dezula bat egiten horrekin. Orduan, hor bai da autopolitikoa nun, bai zentzu fizikoan, jazteko eran, eta bar, eta baita jarreretan, ez? Garrantzitsua delako gure jarrerak dekonstruitzea, izan ditzazkegun botere harremana kuestionatzea, gure privilegioak kuestionatzea. Eta bai, eta hartu nun autua, rekorrira asko egin dut, baina oraindik asko falta zait. Azkenean da oso luzea. Zure jazkera autua da? Nire jazkera autua da, bai, autupolitikoa da. Ni horrela ateratzen naiz norma batekin puskatzeko, evidentemente gustatzen zaialako, ez naiz behartua sentitzen, ni horrela oso identifikatua sentitzen naiz. Beste jazkera batekin identifikatua sentitzen ez nintzen bezala. Eta, baina bai, guztiz autua da. Eta batez ere da ere bai, jo, ikustarazteko ez, oza, guztiz egin daitekela, eta ez dela ezer pasatzen, beti izango zera zigortua, baina zigortua izango zera kasu askotan, orduan igual, pues nik erabakin nahi nuna egitea, eta guzti zentzu politiko bat ematen. Nahi, esan duzu, ikusteko ere badela, jendeak begiratzen zaitu? Bai, pilat, bai. Bai, eta askotan entzuten dira, komentario arroioa, atentzioa deitzeko zuaz. Hombre, bai, guztiz, atentzioa deitzeko nago. Zer nahiago etnik deitu atentzioa, eta beste zen pertsona bat eroso sentiarazi, gizon ziz heteroseksual batek atentzioa deitzea baino, eta norma hori reproduzitza baino, ez? Osa, atentzioa deitzeko egiten detela usteaz, guztiz. Unai, zuk barne lanketa handi bat egin duzula hori biztan da argi dago, zure inguruak, ingurukoek, goxatu dizute bidea, lagundu bat dizute, zertan lagundu dizute? Bai, nik izan dut erreztasun asko, ja, ni oso espazio erosotan ibil izan naizela, beti ere zailtasun batzuekin oso barruan ditugun zailtasun horiek reproduzitzerako momentuan adibidez, baina nire ingurua oso eramangarria izan da, lagundu naute pilategia,
azpimarratuko nuke nire ingurua beti izan dela oso femeninoa eta oso feminista. Eta horrek ere lagundu dit eroso sentitzen espazio hoietan jende horrekin. Eta sarreran esan dugu, eta zure hitzak dira, ikuspegi feminista bat oso garrantzitsua dela maskulinitatea lantzeko. Zer esan nahi duzu horrekin? Nik uste, eta azkenean, botere harreman ikuspuntu batetik, botere harreman hori sufritzen dutenak direla modu globalean norma cis heterosexual txuri hortatik kanpo daudenak. Orduan, hor bideratzea ikuspuntu feminista baten bidez, hau da neska gazteak, Transmari Biboio mugimendua, emakumeak, eta bar, norma hortatik ateratzen diren momentuan ikuspuntu hori txertatzea desmaskulinizazio prozesu bat emateko iruditzen zaigu ezinbesteko. Eta zure ustez maskulinitate hegemoniko horrek, aipatzen duzun horrek, mutil bati negar egitea galarazten dio adibidez? Nik uste, baietz, a ber, negar egitea egia da, eske da oso komplikatu azte. Negar egitea, segun zegoeretan eta segun zeko testu ingurutan oso ondo ikusia dago. Hau da, pertsona bat hil zait edo familiar bat hil zait edo gertuko bat hil zait negar egin dezakezu guztiz. Gizon ziz, hetero ikuspuntu batetik, azpimarratzen. Baina gero, zure arlo emozional afektibo hori edo ahultasun puntu hori, ahultasun puntu hori, hori, azaleratzen dezunean, bai ikusten da gatazka bezala, hau da nik uste, maskulinitatearen funtsa dela ahultasun hori desagertaraztea guztiz. Zu diozu iraultza soziala behar dugula. Zer esan nahi duzu horrekin? Iraultza soziala edo eraldaketa radikal bat guztiz. Osa, nik uste, badela garaia norma cis-heterosexual hortatik ateratzen geranok, botere espazioak eskuratzeko, erabakigunetan egoteko, berdintasun hori aldarrikatzeko beste zenbait espazio maskulinizatutan, eta nik uste dela pixkat hori beharrezkoa. Ederki.